zibilizazioa. Zergatik abandonak nauzu. Ni? Nor dago? Hor dago. Zer zara? Zibilizatua? Ala basati? Ala basatia, ala! Bere kultur maila probatu. Area jaka ez. Si bizpazen paraben. Ez da basatia edo, basatia bati bada, basati ikusio da behitek. Ta. Beteteren liburu lodia bate. Futbola osteraz! Wembley futbol zelaia, 1970 urriak bostean. Bai. Manchester United eta Liverpool. Epailen naz. Espectadore guztien izanak! John Mortimer eta William Mortimer. John Mortimer! Ba ez da ez! John Mortimer zene gaur ditzukan arrekin zegoen. Hau da, nire piztia osoan naufragatu dudan lehen handia da, eta asesuertetxak.